Kaixo, Aiora naiz, Arianariko sortzailea eta mankomunitateko joskintza ikastaroetako tailerista, eta gaur irakatsiko dizuet nola prenda batean zulo bat ixten. Galtzerdi honen zuloa ixteko erakutsiko dizuet espiga puntua deitzen zaiona edo ezpata puntua. Ariarekin sortu behar dugu espiga moduko marrazki bat, horretarako aurreko puntadan orratzatera dugun tokitik oraingoan sartu behar dugu. Atzerako puntu bat ematen da, zuek ongi ulertzeko. Puntadak ez dira oso luzeak izan behar, bestela zulo bat ikusiko zaigu. Ikusten duzuen marrazkia? Orain aritek tiratzen badut, gure zuloa ixten da. Hoberena da, ixten joatea josten duzuen heinean, aria ez apurtzeko. Oraingoan nik horrela egingo dut. Bukatzeko korapiloa. Eta moztu. Eta hau da, gure konponketa.